Europako Giza Eskubideen Auzitegian pasaden asteazkenean egindako ahozko epaiketaren balorazio positiboa egin du herrira mugimenduak. Inés del Rio presoaren defentsaren argudio juridikoen sendotasuna nabarmendu dute. Ordea, oso kezkagarria da beraien ustez, Espainiako gobernuak harturiko jarrera. Espainiar estatuko gizartean baitan alarma eta mendekuzko jarrerak jokabideak piztu nahian bai dabil. Auzitegiari presio eginez alde batetik eta bestetik aldez aurretik iragarriz epaia ere, Inesen aldeko epaia berretxiko balitz, beteko ez lukela. Barne ministroak iragarritako ingenieritza juridikoak gure iritziz edonola ere ez dauka esanka ez bururikan. Bai, muturreko jarrera horiek mantentziak espetxe politika ankerronen ondorioak jasaten dituzten milaka Euskal Herritarren sufrimendua eragotu baino ez du egiten gure iritziz. Konponbidea lortzeko eta bakearen aldeko urratsak emateko garaia dela dio herrira mugimenduak. Bestalde, pasaden asteazkenean, 187/2006 doktrinaren aurka egindako mobilizazio jendetsuak nabarmendu dituzte. Iragandan asteazkenean, martxoaren 20an, hain zuzen ere, 10.000 lagunetik gora bildu ziren 187/2006 doktrinaren derogazioa edo berau indargabetzeko buruturiko mobilizazioetan. Herrira deitutako 70 mobilizazio hauei, eremu desberdinetatik, bai sindikatu, alderdi eta erakunde desberdinetatik deiturikoak batu zaie. Eta aurreko asteetan ere, ekimen ugari burutu dira doktrina bertan bera gera dadin eskatuz.